Eta konturatu ez pasarete parranda girora guaz. Esan dizugu parranda giroan murgildu bar genuela eta hitz egin bar genuela hoi se sale mai jolasaren sortzailearekin edo sortzailetako batekin, hain zuzen ere, eta Xabi Tolosa dugu Madriletik gure streamingaren pantailaren bestaldean. Xabi Tolosa, arratsaldeon da ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, arratsaldeon denoi, eskerrik asko lekua iteatik, hemen zuen artean, oso giro politia daukezue, lo único nahi etorkizunetik etorri naiz, eta ja hirugarrengo kafeak egin naiz. Egia esan barko banunik, Xabi, bigarren kafea litzateke saio honen izena. Baina orain aldatzen hasteko berandu nabil. Berandu ja. Bueno, uste dut Madrilen parranda usaitzeko aukera gehiago dagoela Euskal Herrian baino gaur egun, baina ez gara xehetasun covidianoetan murgilduko, Xabi, parranda eskaxa daukagu hemen, anagian zertxo bait gehiago, baina aukera badaukagu, orain aurkeztu behar dugun jolasonekin, dagoeneko badira garai batzuk ez, hor martxan daukezuela, eta hoi sesal izena du, gaur parranda, edo gau pasa izan zitekeena, ze hori ere izan zenuten buruan. Gero kontatuko diguzu, baina bia puntutik helduko diogu. Nola sortu zitzaizuen parranda egiteko mai jolas bat sortzeko ideia hau? A ber, ideia noski parrandan. Normala dan bezala. A ber, bai Pablo eta bai ni, Pablo da beste sortzailea, mai joku zaleakea, ni igual bera baino gehiago, baina bueno, elkarrekin gauza asko egin izan diteu, eta bastante sormena eta landu dugu, eta, bueno, txukun lan egiten dugu elkarrekin. Bera gainera zine zuzendari da, eta pelikula bat egin du nerekin, eta gauzak sortzeko garaian, esan genuen, bueno, eta urrengoa gauzak sortuko duna ze izango da. Esan genuen, bueno, zetik ez mai joku bat. Mai joku bat, nun zure helburua azken finean izango dela. Kuadrilan zure launekin ateratzea, festa gau bat pasatzea, eta, noski irabazle baten berdunez, printzipioz lehenengo ideia zen, zuk beste jokalariak akabatzea. Festan. A ber, bueno, egin izan degun ez nik aguantatuko eta inorre baino gehiago. Eta horra seginen pixka buelta maten, eta urte askota gero, ongea 5-8 urte ongea lanean jokoarekin, iaz atera genuen ja, hoize sale. Mentxe dauka zuen karta joko hau. Eta, bueno, kasualitatea izan da, justu harrapatu digula konfinamentoaren asuntoarekin, orduan paradogikoa izan da, baina aldi berean jende asko izan digu, behintzako salvazio puntu bat ere izan dala, behintzatola, horrega sensazioa pixkatola baretzeko, ondetorri zaiela. Hoiz esan behar nun, 5 urte lanean zuek, baina oso aproposa orain jolasteko, guk jolasteko. Esaten dute krisi garaitan badagoela, etekin ateratzen dut. Bai. Esan digute inkluso, ez dute duen guk zer ikusirikan igual konfinamentorekin. Baina, bueno, nik ez onartuko. Gure entzulek hemen tope dauzkagu, Jon Lizek dio, nik etxean daukat jolasa. Beraz, Euskal Herria iritsi dira, ale batzuk, galdetu dute, drag ikusi duzu, ez da? Marian Isisek, oianak ikusi zuen atzo, eta horrexegatik kantu hori gomendatu digu, gaur, Xabi Tolosarekin aritzeko. Eta diot hemendik arkakuxok, ikusi, bigarren kafekoak tolosismoa muturrera ematen ari dira. Orain, Tolosa abizenadunak elkarjetatzen hasi dira. Tolosa abizenadunak eta Tolosarrak. Eta Jon Lizek dio, niri asko gustatzen zait, batzutan partida oso labur gera daiteke, baina ederra da. Arkakuxok galdera egiten du, joko egiteko orduan, lana egiteko parranda atera bari izan dute. Hortxe galdera, Xabi? Hori da. Egin dugu lana, ikerkuntza gogorra izan da, eta saiekera desberdinak, eta eskenatoki desberdinak eta bizi izen berri izan ditugu. Baina, lan gogorra izan da, benetan, Emaitza oso txukuna atera zaigu, oso pozi gaude, jokoak sekulako arrakasta izan da, eta orain albiste bat ematekotan, esatea daukagu dagoeneko ja, lehenengo edizioa, dagoela ja, kaput, ja...
denda gutxi batzutan oraindik saltzen dute, web orrialdean dozena bat geratuko dira. Baina zuei eskutatik dagoeneko ies egin dizue. Bai, jendeak, esan bezala, egin du sekulako kriston apoioa egin digu, jokoarekin lehenengo momentutikan, eta salmentako ondo jundira. Gugurendik ez dugu dirurik ikusi, normala da bezala, baina helburua ere hori etzan, helburua zan azken finean, pues hoxe, juerga omenaldi bat egitea, eta gu pozik egotea atera dugun jokoarekin, eta hori lortu dugu. Ze ona, aizu Xabi, hau Berkami bitartez abiatu zen, crowdfunding bitartez abiatu zen, auzolanean 8.000 euro eskatzen zenituzten, askoz gehiago lortu zenituzten, eta horrek ahalbidetu zuen, besteak beste, 1.000 ale egin beharrean, 3.000 egin ahal izatea. Eta amaitu dira 3.000-ak. Eskerrak Berkamin ez usteko hori eraman zenuten, ze horrek sortu du bai hori, eta baita, Paco Alcázar bezalako marrazkilari batek zuen joku horren irudiak, ilustrazioak, diseinuak eta egitea, beraz, emantzi zuen, ez? Crowdfunding horrek proiektua beste dimensio batera eramateko aukera. Bai, guretzako ametsa betetza izan da, kasu honetan. Osa, ja esan bezala, ez dugu joku atera besterik gabe, baizik eta atera du joku bat, nun emaitza benetan oso profesionala da, azken finen da joku dendan aurkitu ezakizun beste jokuren nivelen egon daitekena, saiak asko egin ditugu, partida asko probatu ditugu, marrazkiak dira izugarri honak, eta jende asko gainera esaten digu, egia dara jokuak, horren komentariotan esan duten bezala, batzutan partidak oso motzak izan dituzte, bestetan luzeagoak, baina orokorrean jendeari gainera etzaioen beste axola zenek irabazten duen, da? Elkarrekin jarri, jolastu, par batzuota, eta helburu nagusia hori da. Eta guretzako hori, jendeak esaten digunen ze ondo pasadun gurekin jokoa, gure jokoarekin, guretzako horrek betetzen gaitu. Horrek, benetan, guretzako hori da, ametsa. Eta, orain bidali dugu enprentara beste edizio bat, eta orain maiatzean berriz dendetara bidaliko dugu. Orduan, hori da, hor dago froga, nun benetan jokoa funtzionatu duen. Zenbat alegin dituzu oraingo honetan, Xabi? Nik uste beste 3.000 izango direla, printzipioz. Erderaz 3.000. Eta etorkizunera begira, ikusiko genuke. Ea ingelesera itzuliko dugun, jendeak ere esan digu, igual euskeraz neko luketela igual jokatu, eta merkatu hori ere baloratu beharra daukagu, baina ez dugu, zuk lehen esan dezun bezala, gau pasa izenarekin, benetan funtzionatu dezaken joku bada. Ze gainera protagonistak azken finean guretzako ziren Pablo nere laguna Gasteizkoa da, ni Tolosakoa, eta biok euskaldun bezala, gure ideia, jokoaren ideia zen, kuadrilla bat festan aterata. Eta kuadrilla, festan. Aizu Xabi, 11 bar izeneko editorialarekin, ladrillazo jokuaren editori izan zirenekin egin duzu hau, baina lanik zailena, saioa oraintxe saioani, jolasa oraintxe azalduko dugu eta bere logikak, baina zailena eginda dago, txartelak itzultzea eta alako instrukzio batzuk itzultzea besterik ez da, eta edizio hori, imprimitu eta sortzea, baina euskal editoreren batek edo euskal elkarteren batek ikusiko balu interesa, errexe. Gurekin harremanetan jarri eta segituan jarriko zaituztegu Xabi Tolosarekin harremanetan edo zuzenean bilatuko duzue saretan eta edonon. Baina, tira, jolasaren logikari helduko bagenio, hortxe dauzkazue 3 ardatz. Eszenatokiak, gertakizunak eta akzioak. Eta horren baitan gertatzen da jolasa. Hori da dena, azken finean. Helburua uste eta ziren esan dezuela, jokoaren helburua orain, ja ez da beste jokalariak akabatzea, orain helburu nagusia, probak eta frogak egin eta gero, nerabakin genuen jartzea, jokoaren irabazlea dela anekdota gehien batzen dituna. Orduan jokoan anekdotak lortzeko, gauza desberdinak egin ditzazkezu. Tatuaiaren adibidea hor dago, edo ligatzea ere, noski, bizitza realen bezala, hoi izan dute bentsat. Anekdota asko ematen dizkizun zerbait. Eta jokoan ditugu eskenatoki desberdinak, izango dira kuadrillak bisitatuko dituen lekuak, hemen ideia bat egiteko. Ez dakit hau, 18 urtetik bera jendeak ikusi dezaken, baina
Local de Swingers daukagu adibidez, The Music azaltzen da. Ui, ama. Karaokea, zerbait pixkat normalo bat, atenok ezagutuko dizuena. Hipodroma dauzkagu, denetik daukagu, leku desberdinak. Eta dira, kuadrilak bisitatuko ditun lekuak. Eta leku bakoitzean, gertakizun ezberdinak gertatu litezke, hau dena, ateratzen jungo da dependeze ordenetan, azalduko dira, lige batzuk, nun igual lige batzuk, ideia bat egiteko mendaukagu ventriloquo, nola zaten ventriloquo euskeraz? Hau hitza hortarako? Gauza bat esango, zitalko esango digu bermio nola esaten dan, adibidez. Ventriloquoa, esaten da bermion. Olako ligeak edo hemen daukago, zure anaia. Sabeliztun. Sabeliztun egia. Bai. Bermion ventriloquue. Hola, bai. Sabeliztun, ostia. Urte asko, baten nola flashback etorri zaitu, urte asko nola egin zuten. Ja badara makida denbora baten Madrilen. Esan bezala, adibidez, hemen daukago beste lige bat, dela zure anaia. Zure anaiarekin ligatzeko, normala den bezala, kondizio batzuk bete behar dira, eta lehenengoa da oso mozkorra konbartu. Noski. Daukagu mozkor nivel bat, azkizien dela zure bizitza, nun gehiegi date balin badezu, seko bukatzen dezu, eta gutxiegi, mozkoraldia baino gehiago da zenbateko dibertsio maila daukazu gainean. Gutxiegi balin badaukazu, etxera zozlotara. Eta hortarako, erabiliditzazkezu, akzio karta desberdinak. Da, garagardo bate datea, dala zerbait simplea eta errexea, edo gauza batzuk pixkat txupitoak hartzea dauzkazu, droga desberdinak ere badaude, azken finean, da joku bat pixkat dokumental modura esan genezake, azken finean gauean dauden gauzak dira. Orduan, hemen daude droga desberdinak, zer gehiago dauzkagu. Hori kebab bat hartzea daukazun mozkorra pixkat jeisteko ere baita. Karta asko daude. Zer realista dan, kebapa ez da aukera txarra, baina gero kontuz digestioarekin. Hemen ari dira esaten, Nebarre bakin ligatzeko Los Serrano, Jon Lizek dio guk mozkormetroa ditzen diogu txarteltxo hori. Ona da. Bai, arakakuxo dio inzestoa, eta hemen dago, entzule bat, Munkok.com, esaten duna, ai ama, ni naiz Xabiren anaia. Ez dakizura anaia hote edan, baina... Bai. Kaixo. Ez ikaratu. Joku bat besterik ez da. Bai, nola esaten da, realitatearekin atzemana daukan edo zer, kasualitate dutxal. Kasualitate dutxal. Ezin ez lertzean nago, sabeleko lehen ere galdetu digute, Xabi, ean uneros zitekeen, aipatu duzu webgunean 12 bat geratzen direla, baina ez daukat hemen di webgunean, hola da... Nik jarri dugu ez dugu juri, bale? Hementxe daukat. Hementxe. Eta zitalko galdetzen du, euskarazko pertsia egongo alda? Bida, zitalko, uste dut, hemen inbar dena da, auzolan pixkat. Gehatzen geha, zuek tuitxeroak, bigarren kafeko lankide garenok, eta beste 50, botea jartzen dugu, eta nola kubatatan ezin da honain gaztatu, hoize saleroste euskeratzen dugu, eta gau pasa sortzen dugu. Alternatiba hortxe dago, entzat? Gau pasa izen ona da. Zona da. Gau pasa, mozkormetroa. Bai. Gazta. Listo. Dena, lana egin dago, eta esan bezala marrazkiak badauzkagu. Hori da. Nik igual gau pasa sartuko nuke sagardotegia. Begira. Adibidez, noski, egokitza pertsa bat egin daiteke. Aserako bertsioan bat zegoen sagardotegia. Esan bezala, kuadrilaren idearekin, genuzkan nola leku batzuk eta oso ideian tartean, zer gehiago, herriko taberna bagenekoan ere baita, baina hori dena, pixkat kalean geratu da momentuz torkizunan sar genezake. Eta dago gauza bat, zuek esaten da izaten dela jokorekin gustatzen daiguna, eta da, jendea segituan involukratzen da eta segituan ideiak ematen ditu. Mozkormetroa izena jarriko dugu, egon beharko litzake karta bat ez dakizer, o karta bat ez dakize bakize.
da azken fina joku bat nun jendea segitun sartzen dan barruan eta identifikatzen da momentuan. Hau ez da joku bat nun, beida, joku honetan izango zea Frantzia 1300 urtean eta zure objektiboa da beste erregei ez dakizer lapurtzea. Ez, ontan da, kuadrilla batzea eta festan zoaz. Eta jendea segituan sartzen da. Orduan, pues, bueno, horrek ere asko laguntzen. Hemen arriskutsua da, jolastena aste zehala, eta atatzen zaiz igual karta ligatu behar dezula, ez dakit, tabernako zerbitzariarekin, eta orduan aste zea, oizukintzen nun, goatzezea, ez dakize juergatan, ni geratu guztieten. Hain zuzen. Dago hemen, de hecho, kartan bat, ateko zait, bueno, dauzkago adibidez, tipikoa, komunen, sekulako hilara dagola, eta itxon berdezula. O temazo bat entzuten dela. Eta daugau karta bat dela, gainean kaka egiten dezu. Eta karta horrek ere, sortu izan ditu horrelako interbentzioa. Begira, goatzen zea! Goatzen zea. Pasaren bertsiorako adibidez, akzioetan egon liteke, sagarrotegirekin lotuta, intxa horrak buruarekin hausten astea. Horrek usteet puntuak enduko lizkizukela. Edo areagotu ez dakitze gertatzen dan horrekin. Pixkat esnatu ingo lizkizukela. Esnatu, baina... O tontotu. Pasazkero igual, odol pixkatola bekain inguruan da orduan komeriak. Xabi, Tolosa, eskertzen dizugu, gaur oiz esale jolasonen inguruan emandako azalpen guztiak, eskertzen dizugu sortu izana, eta aizue, benetan, ea gau pasa sortzeko gai garen. Bai. Hasi behar dugu hautsak astintzen. Bai. Eta gau pasa hori egokitzapen da guzti, sagardote egita guzti, harin da fandango. Baina, guk ere landa egin beharko dugu orduan, ez? Ara, bida bestea. Eta lanak dion bezalaxe hori lana da. Eta lana bada, legala izango da. Epa! Hemen topatu dugun zulotxo legala. Epa! Xabi Tolosa, plazer bat izan da zurekin Madridekin konektatzea, badakite ideia asko eta gauza asko dituzula buruan eta egiten dituzule handik, beraz bide hartu dugu, lehenengo kafe hartu dugu, baina edozin burutapen duzuela, bigarren kafeare gustora hartuko dugu, virtualki, literalki izan daiteke 5 edo 6 eta horren inguruan ez dugu inongo fiskalizaziorik egingo lasei. Mil esker. Izan ondo, aio. Agur. Aire!